Arratsaldeon lagunok, galdera bat. Zein ezaia gustatzen ogitartekoa? Kri. Mundu guztia gustatzen zaizkio ogitarteko jaione. Arratsaldeon. Berdin. Gustatzen zaizkizu pasar ogitarteko salia? Bai. Parranda on bat zerekin hasten da? Bueno, urte batzuk atzera joan da, jaione. Oine gaur egun ja beste... Ogitartekoakin hasi izan ditzezuzuk parrandak? Eta egote zanean, ogitartekoa posik. Ogitartekoa, nahi ezkoa da, bueno, parranda hon batatzeko, batez ere, oinarri hon bat izateko. Eta ni nintzen parrandan zehar, 2 ogitarteko erortzen ziren ogitakoa. Ni gozea sartzen zen, parrandan. Bueno, hoxe, ogitartekoa gora, ogitartekoa bera, gaur, hoxe ingo du, ogitarteko bat. Eta ingo duna, Txalzerra Garagardoeran ogitartekoan. Eta, bueno, hau aitzaki izatik hartu du, bizitan izan naiz, Garain, Bizkaiko herri txiki eta politxeretako batean, eta Garai konserbak ezautu ditu, Garai Garagardo ezautu du, eta beraien Garagardoa oinarri hartuta, errez eta erraz, eta goxo bat ingo dugu, berdin dela, mendira eramateko, ondartzera eramateko, parrandan, ero afari on bat egiteko. Hortako garrantzitsua, lehen gaiak onak izatea. Nondik hasita? Ogitarteko on bat egiteko, jaione, ogi on bat. Hori ingo du, ogiak on ekarri du, eta barruan emango duela, hori, xerra bat. Xerra ingo duguna da, arrautzetik eta irinetik pasa, arrautze estatu ingo dugu, frijitu ingo dugu, eta xerra hori zeren gainen jarriko dugu? Ingo duguna da, erregoziko dugu tipula eta porrua, gero Garagardo botako du, salda pixka botako dio, hortako salda askar bat ingo dugu, eta hor bukatuko du xerra holan erregozten da gozatzen da hori. Eta lagungarri moduan, kipula eta hori, piper morro bat labean erreta, eta Garai konserban egiten duten hau, tomate txundeia. Aiba. Hala izek esan du oso goxoa dela, pizzakin probatu behar duela. Tomate txundeia. Bueno. Ostiralean izango dugu. Aste artea eta ostiraleko pizzain gure alez pentsatzen. Nola hobeto? Eti zerbait mutilean. Esan dakoa, salda iteko errez, salda askar bat lapiko askarrean ingo dugu, ordu erdian. Hortarako erabiliko du, behi ezurra, oiasko ezurdura batzuk, apio adar bat, porrua, azenarioa eta piperra. Hoiek irakiten tutua igotzen hasten da momentutik, ordu erdi. Salda gutxi behar dugu, Hori, aniskina jarriko dut. Eta gero joango naiz, jartzen piperra erretzen labean 200 gradutan daukat, barazkiak eta erregozten, eta bitxartean bideo batzu jarriko ditugu. Oso ongi. Ondo irutzen zaizu plan egorkoa. Ezagutzen duzu Garai? Ez. Jun bazara Garaia. Benetan, jaionen, hor Durangaldean, torri barzate tur bat egitera egun baten. Bai. Berzenterretik hasi, badaude txokoak. Ostra, azte santurako lana pilatzen nahi zaizkizu. Zu jarritakoak, baino... Ez di txarrak, plan una danak. Bestela, kantalde, galdetu Urkori, galdetu Monika, izen moduz onginena. Ziur ongi, baina ordainetan zuren aparro aldeatorri. Gonbidatu, ni bakizu, autokarana prest daukadala, zintokitara joteko. Gu porra, barneko porra daukagu, ez dizu esango zertaz da, baina, hasi gaia jorratzen. Zigorrek aipatu bezala, ogitartekoa denoi gustatzen zaigu, egia esan betiko olako jaki bada, atxaldekoa izan da behintzat orain daino eskola ume askorentzat eta gutzako ere bai, ez? Eta parranda inguru giro horretan ere bai. Eta gero beste batzuk, ogitartekoarekiko olako fanatismo badauki, eta kasu hortan erlijio ere bihurtzen du, ogitartekotasuna. Eta ogitartekotasunak zer dauken, 10 mandamendu, 10 agindu, edo esaten dena dekalogoa. Hori dauko? Bai. Venga, a ver. Venga, ba. Hauek ere harrian idatzita da, bale. Orduan betirako, por sekula sekulorum. Lehenengo agindua edo mandamentua, bai. Lehenengo mandamentua gan izan baino lehen hau. Jaione, gero hemen arrautze estatuin behar dut. Jarri alduzuan zure zutan hau, bezaz, lapikoa. Eta... Txorieneko bigarren zuan. Bigarren zuan, hori da. Bust, zigor. Bai, tope. Eta irakiten hasten danean, hori, minimoan jarri, o gutxingo indarrean, da, ordu erdi hartuko digu. Bien bitartean, hau olio zei gurtzi, eta laberan. Lehen mandamendua.
Ogitartekoa maitatuko duzu gainerako jaki guztien gainetik. Amen. Bigarrena, ez duzu ogitarteko alferrik erabiliko, egin eta jan, hau da, motxilan bueltaka ez ibili, ogitartekoa. Izaten da, Amak edo norberak ogitartekoa prestatu eta aztu jatea edo dena delakoa eta hor bueltaka 3 egun mesedez, ez? Jan. Eta azkeneko onjarra zakarrontzira, oire, ez? Hori bildu eta gero xio jan. Askotan da mutu itxeza, batzutan ikusten duzu handia eta esan, pusketa da, kendu ingo dut, eta igual, kendu iten diozu bota eta gero esan, azkeneko pusketa hori, ondotorreko zitzaidan eta una. Hirugarrena, jaiegunetan are eta gehiago gozatuko duzu ogitartekoa, bai, hori hola da. Laugarrena, ogitartekoa presta errazak eta jateko erosoak landuko dituzu, zein ahoratuko dituzu. Mesedez, hori ere, aintzat hartu. 5. mandamentua ez zara inoiz aspertuko ogitartekoaz. 6. ez duzu ogitarteko ez lizunik egingo. Lizunak atseginak dira. Beti. 7. ez duzu testigantza faltsurik egingo. 24 zentimetro azpiko ogitartekoa ez da ogitartekoa. Beraz, 24 zentimetrotik gorakoa. Hau, justu sartzen da. 25. Ostra, nik esango nu. Jaiene, nita garna batera noa. Faltzeko almokin. Ogitarteko eskatze du. Eta hau bateatzen diate bakarrik, zinean gehatuko lan esate moen, ogi hona, trinkoa, eta honek, eta egia da, gero beti iten duela, baina, zuketan nik ingen duen lan jatetxe batian. Bai. Jaiene, nolako hasien ogitartekoa, gutxi gora bera nola hasien. Hemendik aruntzakoak, hemendik gutxi gora bera. Bai, barra batetik ateatzen zen, bat eta lau den. Hau zen pintxotarako eta gainontzekoa ogitartekorako. Eta gero hartzeko, behartzen nuen nolako... 40 zentimetroa. Nondik ateak metroa? Etxekua. Ez que, bai, ni mandamentu eta ikusi ikudanean, desan dut, eta gaina etxial lehenko hau zein duana, 24, eta zan dut, 24kin, holan ikusita egia zen 24, bueno, nahiko, ez, desentia ematen du, baina, gero, hemen, espeltako ekarri zute, zultzako. Hemen, 24 ikusi eta... Iskasko. Baina, hortik gora, nire txikik, bik, honekin erdibana, eguneroko ogitartekoa, nik gureak egunero ogitartekoa nahi dute, beti. Ogitartekoa nahi eta nahi ez da, gero fruta eta jogurre odan alako, baina ogitartekoa beti. Horrekin bi tamainan, zeran ez, ze ogitartekoa, jan itzen dute, eta ero etxea jun, eta faldu itzen dute bebai, eta ira ikuste itxuzu, eta haitxa holan dauz, txiki egiten, baina, han, ez dut, ni soldata... Hor juten zait, janari eta negun guztia. Bueno, erreoste jarriko ditu, kipula eta porrua. Fin moztuta. Ados, 7. mandamentua. Ez duzu ogitartekoarekiko pentsamentu gorrotagarririk edo kritikorik izango. Beti ona da, ez da peatzen. Ogitartekoa ez da peatzen. Ogitartekoa janda gero nahi bezu, kirol pixkatin. 8. kuadrillan zaudenean gogoratu zein ogitarteko eskatu duzun. Bestearen agoseak bultzatuta favorez ez hartu. Hor, normalean edo izaten den nahasketa izaten da piperra eta gaztarekin, ez? Batzuek eskatzen dute dena delakoa piperra eta gazta, beste batzuek piperrarekin bakarrik eta beste batzuek gaztarekin bakarrik, baina gero ogitarteko multzoa datorrenean, berdin dio. Kau, zuan eseita zaude eta eskatu duzu, piperrakin, soloma piperrakin eta gaztarekin. Eta bat horre jaione bokata guztekit, a ber, zeinek eskatu solomoa piperra, eta nik. Jaten asteati bakarrik, ez. Eta karo, zure esan soloma piperrak eta gazta. Eta gero azkenean dago, bat sobran eta bat bokadio, a ber. Gutxi gora bera, baina, esan dakoa, 9. mandamentua ongi bete, bakoitzak bere ogitartekoa. Eta 10. ere, antzeko parezido, ez duzu bestearen ogitartekoa desiratuko. Zurea jaten zaudenean zureari begiratu. Listo, ondokoari, eta zea eta hozka bat, ez, bakoitza berea. Erdiban ingo, nire erdian ez eta. Eta, karo, beste kompromiso batik hartu ingo izuta. Jaten, gamban, tortilla, ematia, naskakin nahi. Brometa nahi, gamban tortilla... Jaiane, ni dena gustatzen zaizkit, eta egia da, gaur egun
garai batean jaiene klasikoa bakarri zeuden. Xoloma piperra gazta, patata tortilla, vegetala, osasi vegetala, eta ero tortillak txoixona, edo danako, baina gaur egun mundu bat ireki da. Inoiz ezin zara aspertu ogitartekoa jaten. Betegarriak... Ni bakizu zein ogitarteko eskatuko zenuken inorrekin ez banatzeko, eta holako esaten den inbidirik ez sortzeko. Garunena, fijo. Garunen ez dut egiten. Baina garun batzuk arrautze estatuta hor. Eta txak, jarrita holan mahonesa pixatik azpian erolan, oinarre moduan, hori garra gatu. Nire kuadriako, jaionen, nire kuadria ez da zuzautzen. Nire kuadriako ekolako gauzak maite dituzta. Guk kuadriako afariak eta egiten ditugunean, normalien pikoteorako eta holan txerriankak eta holako txerri belarrik eta holan saltzan, holan txiki-txiki inda, eta hori egoten da, afaria prestatzen duen bitartean, pikoteorako, hori, ogi pixkat ondoan, da hori. Eroia afaria azten da. Gure kuadriako niko pasurde dien, ni bezala. Bueno, orduan Bizkaira joan beharra naiz, eta zure kuadrilla aparte ez, Garaira eta... Bai, honena, Garaira etorri, eta, gu ara junginen, Ana de la Mazak hartu gintuen, eta bera ezagutu denuen. Hau Jaionek, gaurkoan Bizkaiko herri txiki eta politenetako bat ezagutzeko aukera emango dizut. Nola, bertako ekoizle zoragarri bat aurkeztuz. Eta ni bakizuri, eta niri, hau gustatzen zaigula, eta produktu hauek ezagututa gero, etorriko za, ziur ona. Ana de la Maza, kaixo? Hola. Galdera lehenengo eta behin, garai konservak, garai garagardoa, izena jartzeko garaian buruai gehiagien zeniote hemen, garain, ez? Ez. Baina garai herri txikize da, eta gure proiektua txikize da, txikize da, eta produktuek era zuzenien saltzen doguz, berez hori konotazio txikize moduen ez, gozuero, eta naturala bai danez garai. Txikize da, ero, handitzen da bizila bizkanaka, ez? Ez, pentsa hori igual emoten dago sare sozialetatik ero, baina guk ekoizten dugu gure eskuak egin alda biena, gure lurre emoten dauena, eta orduan ezin dugu gehiago hasi. Eta proiektu zelan hasi izan, gero? 2 pertsona gara, ni kontserbetan, orduen nire historia azten da hortu txiki baten, aizialderako hortua izen zana, gero erandion hasi nintzen hortu handiago batekin eta gero erandiotiko nahi biltzen nintzen, nire bikotea ezagutu nuenean, oraingo bikotea, eta arata hona ibilita, erabaki naben hemen hasi nintzela bebai hortua egiten. Eta hori, hortuakin, hortuko estedenteekin kontserbak sortzen, probeetan eta bestaletik dago Ibon. Garagardo proiektu hasi izan 3 lagun garagardo zale elkartu zirelako. Eta hori, eta inguruan eskualdean ez zegoen ez beste garagardo artisaurik, apostua bien, fabriketara joen ziren, garagardoa ekoiztu, eta hoi momentuan proiektu apurtxo bat aldatu da, hoi Ibon eta biogauz garagardoakin eta kontserbekin bakarrik, eta ekoizpena ekologikora pasatu dugu, lehen gai ekologikoekin, hemen egiten dugu, korta izan zana tondu eta oin obradore txiki bat egin dugu, eta hori salmenta zuzenera bideratzen dugu produktuek. Oso. Hortua eta ipatu duzu, honena hortura. Badako zuzen hortua nenekon? Bizitzari badau? Bai, aurten tomateak aguantatu dozkue ekainetik, otzailean. Tomatea? Hori ikusin bara. Hala, guazen ikustera. Jaien, txorineko lehen bideoak hasi ginenean, bakizu arrasolara jun ginela, horre atxondo baiarara eta panarra okindegi ezagutu duen, eta nik askotan beti esaten dut, ez? Bizkaiko baiara politena ero arrasolakoa da. Baina bizta politenak baiararen bestaldean daude, garai. Azkenean garitik ikusten dugu, Anbotoko mendilerro guztia, untzila, mugarra, dena ikusten da. Biztak ikusteko mendikatea eta handokate garai konservak eta garagardoak beraien lantegia ero, eta Oizer da, zure etxingurue, gutxi gora bera? Gainean, gu bizi gara, izango zen, baiara bat horrela ez, Durangaldea holan baiara bat, hemen Anboto ingurua, eta hemen oiz mendia, 1000 metro baita.
Hanboto hemen di dau, gu abadino hemen erdian gaur, eta hau izango zen, oiz garai hemen dau. Oiz mendiaren magalean. Eta 200 piku biztanlero dira, txiki-txikia. Herri txiki-txikia eta oso polita. Bi eliza, hainbat ermita, eta gero, kaskoan zenbat, oin inzituzten, oin dala urteatzuko lan txalet, olako bila antzeko atzuko lan desente, baina bestela lau basarri den beti. Bi taberna daude, kasko behietu, Toki oso polita, Hau hasi da, kantatzen. Bai, hori, hoxe, jarri eta ordu erdi. Nik hemen porrua garbituko dut, txuria bakarri behar dut, eta bere egingo dut xerratan moztuta, makiltxotan, beste ekipula bezala. Eta berakazte atal pare bat ere botako izkio baita horri. 30, listo. Oso ondo. Bueno, ogitarteko aiateko zein ogi aukeratu ere oso garrantzitsua da. Orduan, barru betean datza, ez? Pixkat aukeraketa horren zentzue edo. Adibidez, betegarria enbutido edo estetea baldin bada, baget ogia da ia onena baina kontuz. Bageta ez gaur egungo esaten dena aurrez egositako bageta hau baizik eta azala, mea, kurriskaria eta mami, sendoi da ez daukena. Mami izan behar dauke ere bai, harina. Gutxi gora bera. Gero, betegarriak saltxarik balu, txapata onena da, baina berdin. Bai ez, esaten nahi da, bera ere, bai, txapata ondo. Txapatatik txapatara ere alde handie da, orduan esan dako, aurrezko egositako hauek edo, oso mami tupitu izaten du, hori ez da oso mesedegarria zeren eta mami bat izan barra dauke orekatu edo pintzat saltxa horri eusteko. Gero, Euskal Herrien okin onak dauzko eta hogi oso naiten ari dira. Eta gero norberan aukeraketa hori oso garrantzitsue da, Ogi ona, etxean ogi ona jan, benetako abintzat. Hori, ogie. Betegarria izokina baldin bada, izokin ketu adibidez, oso goxoa izaten da, honako adibidez zapore handiko ogikin nahastea adibidez, zekale ogi bat, edo pixkat ez, integral aldera edo joan da. Eta gero, modan egon izan dien, eta modan dauden honako entsalada eta oiasko paparra adibidez, edo vegetala esaten dena vegetala, egaluzearekin edo oiasko paparrarekin edo balakoarekin, hauek oso ongi gelditzen die azidun ogiekin, hau da pipa, mitxoleta eta alako azitxoekin, elegante. Ogiekin edo segoten. Eta sandwitcha beste gauza bada, moldeko ogiak initen dena ez da ogitarteko, hori sandwitcha da. Baina, egia da, hemen dikanpora juten zara hortik, eta ogitartekoa ditzen diote sandwitcha. Badakizu zergati den, hemen kontatu izan du, bere garaian sandwich kondea, bakartetan jokalari sutsua zen horretan, jateko astirik etzula hartzen, eta zerbitzariari esaten omen zioan, aragie, xerra, sartu ogitarten, eta ondokoak ere berdin hasi zela, sandwichek eskatu duen berdinen eretzako ere, eta hortik, sandwich bezala gelditu zen, kondeari, ogitartekoa izan bituz. Baina guretzako ez. Eta nik, bitu gaina, horbe, eskolan egia da, gure, ume asko ikusten txuzu, sandwichekin da. Gureak ez, gureak ogia nahi dute eta ogia eta ogitartekoan, aldatzen guten gara, Azte gure egunero zerbait, baina ogitartekoa, ogia. Moldeko ogiak ere, bertako okinekin dakoak, badaude, ama orearekin eta bakoitza bere tokian jarri behar da eta bere balioa eman behar zaio, baina, Ni bakizu, sandwicha, jaione, plantxati pasauta badau, 2.0 da. Hori bai dala, eta hori hemen nitx horienen behin baino horietan aipatut. Urte betetxe festak izan ditugunean etxean, jarri izan ditut sandwichak, Nutella, olako krema, txokolate kremakin, ero denalako dakoin, eta ero beste batzuk, plantxati pasauta. Plantxati pasauta dakoa, danak egiten dugu, besteak geratzen die, sekulor. Aldea dago. Eta normalen, heldua jaten dituzte. Morra bakite zerbait. Morro fino, hoxe. Porrua hemen botata, eta ere, gatz pixka bota diot askartzeko erregosketa, eta hemen erregosten. Oin berakatza talpare bat behar kotako itxut, eta hauek hemen utziko itxu, poliki, eta ero jongo gara, gure xarra irinetik arrautzati pasatzen, eta frigitzen. Labekoa, behiratu imar dut, bakizu piperre morroa bat erreba duzunean, 10 minutu lehero, buelta ematea, komeni da.
Bueno, zure aurrak edo umeak eta ogitartekoak aipatu dituzun hortan zea gogoratu di. Zenbat eta zenbat ume izan diren edo gu gerorri izan ginen, ez? Kasu honetan hortza kolokan inor kentzea ez nahi eta ogitartekoari hozka egitean, bertan ogitartekoan geldituta. Gaur egon ez da hori gertatzen daina. Nik uste, bai. Baina gauze da, zuek hortzak nola kendu izan dituzue, esne hortzak, Badakizue, hor aldaketa izaten dela, eta hortzak, zuk adibidez, zure seme alabei, barkatu? Ari batekin lotu. Bai. Ari atera lotu. Ai, ama. Bai. Pa! Ez da nabeitu ere, zerrez. Eta holan, zaiena da lotzea, hor kosta iken da, gaina gomia, ez da geldi egoten, hago txikia bebai, lotzen, eta oin ja iken duen horreko, nola da, korapillo hor, urkatzeko muko oitako bat egin dugu horre, estutzen dien oitakoak, gero zapalduta ero, azkenegotan da, ekiri lurreri haindik ez dugu kendu batez, baina ekik sortzi erori zaizkio, bat eskuakin, eta beste danak, aria hartu, eta haio, selba, haio! Eta, horako, baina motzeiz, ima horrati, atean ara, klak! Dalako... Baina hori ez da pixka pelikuleroa, hau da, aria lotu bai, baina gero zerorrik tira eta listo. Bueno, garai baten ere, holako mukizapikin itzen ez, gaur egun mukizapik egiesan paperezkoak izaten dira, baina garai baten oialezkoak eta hauekin bildu eta txak. Lurrera bakizun hori da, autokarana lotuko diot, eta ero, arrankatu da, buk! Naparroa ez etorri, hola, haitu? No. Hortza, zintzinek gora eskonberriak. Gora garai. Bagia esan, otzaien tomateak. Hauekin egiten duzu, marmeladak? Horiekin etxerako bebe jaten doguz, baina bai, mermeladak, txutneiak egiten doguz. Beito. Azken hori txutnei pilloa ditzen ega programa. Bai, eske oso laguntzaiona, aukela laguntzaile, pasta laguntzaiona da. Eta bai, mermeladak be bai, tomate saltza, etxerako. Ze produktu gehiago deko? Marmeladak zenak egiten dituzue? Marmeladak, azkenen egiten dugu, gure frutarbol hemen Euskal Herrian ekoizten diren fruteekin, okaranak, makatzak, batzuetan egoten diez asurdunek, melokotoiak eta nektarinak, aurten egon diez, ez dauzen urteetan ezin dugu zein. Eta aurten sagar asko egon da, orduen sagarrakin naste asko egiten dugu, adibidez, sagarra eta kalabaza, sagarra eta zune, sagarra eta okana, sagarra eta masusta, sagarra mermeladentzako base moduen oso ondo doia. Ganera gure mermeladak ez deki azuker askorik, orduen garrastasun puntu hori emoten dotzie, azkenean ikiten dodaz nire guztetan jatesan mermeladak, ez? Osea, oso gozo saliek diesenei ez txiaki guzteko. Ze hori, azkenean gure dutena da, garrastasun puntu hori eta fruta zaporie mantentzie. Eta azunena zelan jendiek zelan hartu dut? Zenik, azunen purea inde dut oso gozu da, tortillan be oso gozu da, baina marmeladan bitu hori sekul ez dut? Marmeladan ez deko azun zaporei, eukin aldau kolorea, bai, hori oso polita geratzen da mermelada, ez? Moduen, baina, sobre todo, sagar zapori edeko. Eta nik uste azkenean, bueno, nik batzen dotaz azunek, hilgoran, jakinda nostekon indar gehiago landar hori, ero bere propietateak fuerteago dauzen momentuen, eta nik uste hor mermeladan egongo direzela pasaute propiedade horre. Osa, que beste modu batean. Azune hona da, osa, nik beti esautu da, ikikeri eta zirkulazio ondako, azunak eta... Bai. Ona, azunak marmeladan. Otzaien tomatea. Eta, azkenean, anak esaten ziguna, beraiek ekoizten duten dena egiten dituzten marmeladak, eta dena erabiltzeko produktuak bertakoak, etxekoak, horrekin egiten dute. Eta tomate txundei hori horrekin egin da dago. Eta, gero, beste aitzaki batara juteko, onduan dago, beraien etxe onduan dago, etxeitako artea. Euskadiko zuaiz berezien artean, dago ibilbide bat, eta bizitatzeko aukera daukazue, eta 19 metro diametro kopa. Osa, zirkunferentzi guzti 60 eta gero beste 19. Bai. Haundie. Zirkunferentzi guztie 60 eta gero
diagonalen 19, eta horren enborra besarkatzeko aukerai badau? Bai, batzuk beharko die, pertsona batzuk bakarrik ez, nobera bakarrik ez behintzat, nik ez. Baina, bueno, politia, 300 ardi azpian, 300 ardiri itzala iten die. Baina, karo, kontu da, hartzei batek ere ez dizula esango zenbat ardia dauzkan. Da, 300 baditu, izango di 310 ero 287. Zer fama jartzei ozon hartzei gaixoi. Ja, baina, hola, nizaten data. Bueno, salda iragazita. Pipermorroea, beti labetik atera eta ondo zuritzeko, inbehar dana da, aluminio papera jarri gainean, eta izerritan daukegu hemen, Izerritan utziko dugu, eta ero errexauz zurituko dugu. Eta oin ingo duana da, boixe, hau berregozita daude, frigitzen jungo gara gure xerrak, hortarako arrautza, irina, berakatza ni bakitu betik, zerbait frigitu behar dudanean, olioari zaporea emateko, oliba, noski. Eta azkarringo ditu, gorritua bakarrik nahi du, zekero hemen garagardoakin erregozingo du, eta saldarekin. Urduan bakarrik izango da hori, geruza bat ikia. Gatzakotako jo, piper beltza, listo, toka galon. Misterio ondirik hone, jaione. Bale, bueno, esne hortza edo esnezko hortzak aipatu ditu nontan, aipatuko duain hortza aldaketa hortan edo bidelagun bi animaliatxo ditugula gure esan genezak ez dakit kulturan edo orain arte jaso dugun horretan. Aipatu behar garai baten baserrietan eta hortza teiatura botatzen zela edo bestela sutara, tximinia zulora. Eta antza Nafarroan eta bai Bizkaian, holako esamolde bat edo mentzeon. Saguzarra, eramazu agintzarra, ekarri berria, saguzar barregarria. Baina, guk gehiago ezagutu ditu alde batetik honako Sagutxo Perez edo Perez Sagutxoa eta Maritxu Teiatuko. Zuena ustez gehiago dela Maritxu Teiatuko. Maritxu Teiatuko da gure, bai. Gero, gaina gehiago enteratu garenetik Perez Sagutxoa Zerlerretik datorrela. Zerlerren bizi da. Han izan ginen ezagutu genuen bere etxea eta orduan ez da bertako. Argazki hor daukazuen, bere etxetxoa, Zerlerren. Handiken honeaino ekarri bar ditu, oparik edo txamponak edo... Baina, olentzeron familikoa da, honek artista. Nik uste nun hortzan trafikatzaia zela. Baita ere. Horrek ero saldiken dituzte, bestei hortzak berri jartzeko eta... Maritxu Teiatukorekin aldiz, esanera bada ez, buruazpikoan edo eko burukoanen azpian hortza sartu, berak hartu egiten duela eta egan zerura eramaten duela eta gero hortz hori izarra bihurtzen dela. Baina, ze esango dut guk? Guk zer? Hoi zuri adibidez, Sagutxo Perez etortzen zaizu edo... Etxera? Etortzen da, guri umei etortzen zaieta, guri egia da dirua uzten zigurla, baina honi gaur egongoa opari ikusten ditu. Dirua utzi eta ez dute estimuan gure seme alabai aurren dirua utzi denean da kajatu izan, berak oparia nahi zuela. Eta egia da, gero beste gelakoekin daitze egiten da, danak oparia nahi dute. Ez dute diru nahi, gure sasoian iguaratzen nahi guri dirua uzten zigurla. Gaur egon hoxe opari nahi ditu, Total, lehenengo hortz aldaketa izaten da eta gero agian urte batzuetara ortodontzia edo hortza postizoak edo tartean olako hortz zuriketa bat edo ez? Bai, oin diote lagun bati presupustoa 10 urte dauzka semia. Eta jartzea honek brakeltza, baina oin inbizibleak eromondoan txudi hoitakoa. 4.500 euro. Nio, baina. Egia da, hortzak ondo izatea osasuna dela. Eta nahi eskoa dela, zaintzea. Orduan hor, inbertsioa da. Eta behin braketsak izan da, beste zainketa garrantzitsu bada, janari gogorra ez jatea adibidez ogitartekoa, ez? Behin braketsak izan da, esan bezala, kontu handi izan behar da, eta horretarako aditu gomendatzen dute hor bai, honako moldeko ogiarekin egitea ogitarteko bat, edo ogi normalarekin baldin bada, atzaparrekin olako puxketa zati txikiak hartu eta ahoratzea.
Hortza postizoena beste gauza bada. Hortza postizoekin ere ohitu behar izaten omen da, eta 3 astetxo eta piko egun behar izaten omen die, hortzak gure mataizurrera ongi egiteko, eta gero jarraian ogitartekoak bai, aurretik ez. Eta gero hemen guretzako agian ez ezaguna da hortz zuriketa, ez? Eta tratamentu horretan ere ogitartekoak ez daude oso gomendatuta gehien bat tratamentu edo prozesu hortan sentsibilitatea areagotzen delako. Eta noski, tratamentu hori nahi bazate badakizue dieta zuria gomendatzen dela. Zer da dieta zuria? Pigmentu handiko elikagaiak saihestea. Kafea, txokolatea, tomatea. Zu, hau dana kontatzen nire zen, horrek itziten hor zanean, barreska egin nintzen ze, sandwitcha aipatzen nahi zinen, da burua bakizue etortzen nahi zitzaian, nire buru bihurri honetara, eta txankarra, holan piperra dakin jatea brakezakin. Dena delakoa, dena hor gelditzen da. Baina eske txankarra ja, nik uste txankarra nahiz da munduko hortz honena da euskazu, txankarra beti gatuko da hortz artean. Eta hain nintzen petza, sandwitcha eta ero txankarra sartu bitxartean. Eta ni bakarrik eben parrezka egin ditzak, parkatu. Lasa. Baina tira. Garai zautzeko... Bai, ointxe, betxo. Hau, oin. Atara du papel gainera eta pasatuko du ona. Zerekin bustiko du? Garagardo honekin. Garagardo hau, bere guztu zuen lata garbirik, ez dauka ezer. Sartu ginen, nun itxez itxusten da, etiketatzen eta, lanian ero jarri gendu nana, eta beraien produktu gehiago ezagutzen. Marmelada, txunneiak, ospina, olioa, eta garagardoa. Hau da, altxorraren uartea erotokia. Garagardo ere egiten duzue, ze garagardo mota egiten dituzu hemen, Ana? Denetarik. Saiatzen gara ekoizpen txikia izen da, lehen esan dutzu dena, ekologikoa saiatzen gara sasoika gure inguruan ekoizten dan sozer sartzen. Ezberdinak egiten duzu, gaztainak, limoiak, kibiak, frutu gorrizeko lan egin doguz batzuk. Baina beti eukin bioguz, base bi. Lukulaua dan IPA bat, eta peileil bat, jendeak gehiago ezagutzen duen peileila, errubia, tostau izen aldana. Eta... Horrek oinarrian beti dituzu eta gero beti sasoian arabera esperimentza. Eta dena zu egiten duzu nahi duzan, garagardo egin bai, baina gero latetan sartu, etiketa hori dena zu egiten duzu? Bai. Zieratik bukaraina. Hori da. Etiketa da nola izan da, jomen gaina aukera daukagule guzteko. Bai, baitu, ja sartu gendune latan, ziketu inbidiez latak guzti inbidiez garbitu, eta oin, makinatxo txiki honegaz, banan, etikitak ipizten. Eta bete bai, banan, lata guztia, banan. Bai. Zaba, artizaua, uneko. Artizaua, bai. Eta, zer dago zu, bakarrik latako formatoa, ero beste modu batean saltzen duzu baita? Latan, principalki pisuangatik eta errasten dauelako garraioa, eta reziklapena berziklapena, eta bai barriletan egiten du. Gainerokoa, ero bakozu, Bai. Baina taberna garagardoan espezializate dauzen tabernetan. Apresiatzen da bielako, badakite zelan zaindu garagardo bizi bat, hau ez da pasteurizaute, orduen mantendu bidea hotzien, beruen beste lan legaminek lanien hasten diestelako eta. Eta bai, hori aukera beba dau. Hor, ikusten duen zema, bete eta baldaniko bete eta zegoen, baina eskoin ia dana salduta daukat eta triste dago, hau beti topero egiten dugu, ez da izan baina. Produktu honak, eta gaina hori, dana daukaten, bere marmelada guztia, bere egina daukate, beste puntxu hori, hori, osinakin, sagar konpota osinakin, hori bezala. Berak, gustatzen zaioloa, garai batean, garbinalarrak, belar ezberdinak erabili, bere egin propiedadeak, bere marmeladatan da. Onura horiek erabiltzea guk jateko. Ekimen berezi, ez? Bai, eta hori bai, bere marmeladak ez dira oso gozosa lehentzako. Azukrea botatzen dira justua. Baina, probatuta ero, errazkoa. Arratzestatuta, paperarekin pasatu ditugu, kendu dugu gehiagizko olioa, porrua eta kipula erregozita, eta hori, esan da, garagardo batekin guztiko dugu. Hau guzti, utziko lurruntzen pixkat, gero salda pixkat, eta hemen 5-10 minutu kiko du hemen
ja likido guztia eroia zurgatu zegoen arte, eta hori ogitartekora jungo da. Ogitartekora, zerekin? Pipermorroa hauekin. Pipermorroa ja inditu dana zuritu, eta ero eskuekin atalak atera, eta oin ingo duena sartei batean, berakatze atal batekin, pixkat erregozi, eta bueno, hau da, gaur bokata izango da, honekin gaztakin ez eskatu, Jaime? Ados. Gaztakin ez da. Bueno, ez da izango munduko handina, baina bai, munduko bikainenetako bat behintzat, ez? Seguru baietz. Bueno, urtero izaten da hor Guinness errekorra jartzeko saiakera bat, nork ogitarteko handiena egin, eta egia esan azken 2 urtetan pandemian medio, hori pixkat hor etenda gelditu da, baina azken olako saiakera eta errekorra 2019koa da, eta kasu honetan Urdaiazpiko ogitarteko handiena Fuerteventuran egintzen zehazki, 1002 metrotakoa. Kilometro bat? Kilometro eta 2 metro, hori da. Kilometro bateko ogitartekoa? Nahi gutxi iduritu zait, hori iteko behar izan zuen denbora, 4 ordu. Nahi gutxi iduritu zait. Bueno, horra azkenian, nahi dut esan, okina, eramango zuten ja ogia hain da, hainbat, okin guzti, ez da, hori izango ziren, ogi pila bat bata bestean atzean, ez? Ogi bat horrelako luze ezin dut atera, ez da, laberik hori erretzeko. Ezinezkoa da, ez. Hori izango ziren, ogi pila bat horrelako, ez da izen bat, 100 ogi hartu, ez, eta hori batu, eta ero horrekin, eta bete, ez, hortako bai erabili zituzten olan Urdaiazpiko mostaiak, ez da, 50 zenbat ibili ziren, mosten Urdaiazpiko horrako, ogitarteko hori iteko. Baina ogia bera, kilometro eta pikukua, ezin da. Hori da, erroskoak egiten dituztenean beste, izaten, ez, itzein izan du hemen rosko luzeena, hori dira, errosko ezberdinak, bata bestean atzetik, ez, Gabonetako pila, bata bestean atzetik. Hain nintzen kalkulatu nahien 24 zentimetroko zen basartzen dien 1002. Gutxi gora bera ez dakit, joan zait burue, baina ez dakit 3.000 eta piko ezoteien sartzen edo gehi, 30.000 edo ez dakit. Oan bertan ez ziten maten, baina... Jarriko zituzten uarteko okin guztia lanean, eta, bueno, lako ekimenak egiteko normalen ez, jende pila biltzen da. Era, bueno, bai, izan dezakegu, ze errekorra, baina inoz pentsatu duzue ogitarteko handia jateko denbora azkarrena edo errekorra baduenik baden mundu hontan? Horrek iten dio, bai, ez? Ezen bat, baizik eta esan genezake mokadu batean, azkar batean, jateko gai den pertsonik badaon eta horrek errekorri badun. Horrena ere badao? Badao, kasu hontan, gaina iazkoa da, hau gerturagoko lako errekorra da, eta munduko hau handienaren errekorra bezala dauke, edo, zigilu hori dauke, eta ez da Mick Jagger. Ez da Mick Jagger. Ez, Samantha Ramsdell da, eta, zehazki, zabaleran, hau irekita 10 zentimetro. 10 zentimetroko oskala? Eta goiti bera 6 zentimetro, orduan. TikTok plataforman oso ezaguna inda, eta bertako bideoetan edo argazketan ikusi daiteke 3 donuts batera sartuta. Bata bestean gainean, hauan sartzen dizki 3 donuts? 3 donuts, edo bestela hori, ogitarteko bat errekor denboran jaten. Baina, bueno. Ostras. Karo, 3 donuts baino altura, keixo daukate, 3 donutzek onarte izango ziren, gutxi gora era. Beste ez dakit, baina, bueno. Onarte bai. Eta mokadua, oskala baten, hau janalko zuen, ia. Listo? Hau. Bai. Batian. 2, 3, 4. Lau mokadu, Dira, baina, bueno, hau handigoa txikigua denak beharrezko duen olako gorputzatal bada, ez? Beharrezkoa daukegu haua, baina badakizue guk pertsonak, gizakiak gaur egun edo gaur-gaurkoz baditula olako gorputzeko zati batzuk beharrezkoak ez ditunak. Hauei esaten zaie evoluzio soberakinak. Eta 9 baino gehiago ditu, nik 2 ekarri dizkizuet. Ota. Bai, badauden boa edo... Bai, bota. Bota. Venga, horre biak eta gero berriro gara iragoaz, venga. Ados, azken aginak, zuhurra aginak edo juizioko aginak esaten dena. Mine latza ematen duena, hauek ez ditu beharrezko. Hauek garai baten edo gizakiak beharrezkoak izan zitun, gehien bat haragi gogorra xetzeko edo murtsikatzeko hori da, eta baita zerealak ere gordinean, kontuz. Baina gaur egun ez ditu behar, eta esan bezala, molestia besterik ez digute. Eta bestea? Bestean etzako bitxiena dena, belarritako giharrak. Bai, badakizu animalik soinu detektatzeko moitzen dituena. Guk
kontrolatu ditzakegu, baditu giarroik, ez die beharrezkoa, baina kontrolatu ditzakegu, eta bada jendea kontrolatzen dituna, adibidez. Bueno, Ana, telebista bestaldeko hiei ja mua bota diego, norbaitek zuen produktuak nahi izan ezkero, nola egin behar du? Instagramen bidez funtzionatzen du nagusien, hortik kuskuseatu zer dekogun, idatzi, sasoian bakoitzean bebai aldatzen doa jenez, galdetzeko zer dauen eta gero salmenta zuzenan bidez funtzionatzen dugu. Gehien bat hemen Durangaldien, etxez-etxeko bainak eta egiten dugu barikuro, gero denda ekologikoetan beba dau aukera gure produktuak erosteko, tarteka Bilbo, Uribe kostatik bebai pasetan gara, niango nazelako, eta azoka batzuetan bebai egoten gara. Orduen, Instagramen beti ipinten dugu gure berri, nora mugitzen garen, eta... Ondo, eskerrik asko, zuen proiektu berri ematearen. Eta Jaione, launok, bakizue, garai, eratu izen horrekin, eta kuskusiatu. Kuskusiatu Instagramen, hor, eskatu produktua. Bueno, hau izan da, gorkoz dena. Hori nire ogitartekoa da, ezta? Hori azulez. 24 zentimetro eskaz, 24 terdi, zurea 26, 27. Neurtu indu eta egia da, hor, istuagoa eta ikusteran, 2 zentimetro txikiagoa da hori, hau baino, baina ematen du, hau handiagoa, ez dakit. Ematen du honek. Kontu da, bakotza bere tamaina niteko, eta hau gaur gauerako afaltzeko ere, ez da txarra, hartu, lan, kikula pixka bat, mendanetia sartzen du. Proteina, barazkiak, gero tomate txutneia sartu diogu, eta bukatzeko, hau bai dala bizio, netzako pipermorroak horrela erreta, afari ezin, hobea, eta mendile eramateko, edo ondartzara joteko nahi duzun. Jak, hemen daukazu, gure beixarra, garagardo eran, ogitarteko. A ver, zin tokatu da. Xerra, garagardoa eta piperra, Ni, baina zuketzen un bagaztakin. berdintzat, ekarrik guzea dugu. Hau deka, beti bere. Gero pasatzeienak. Jaione, espelta hogia nun dau, hor, ez da? Bueno, nola da? Horegin eta... Ogitarteko nari agina zorrotz, ba. Gaina, oin, hau egia da, izaten da, nola da, horre, saltzan, txipiroiak eta bezala, ordu gaurren junala ugia bustitzen juten da, eta, fruntxua ondo da, baina. Eskerrik asko gurekin izateatik, benetan mundiala dago ogitarteko hau. Eta zu bihar nahi duzu jai hartu, bihar nezi duzu. Bihar jai duzu, Egunero.